Heterosexualitatea da bizitzeko modu bat, eta gehien bat sozietate mailan, gizarte mailan bizitzeko molde bat. Eta erran ezakegu, guk ezagutu duguna gehien bat derrigorrezko heterosexualitatea dela. Hau da, gizonak gizon eta emazteak emazte eta apezak azken hitza. Heteroa araua, gehien bat da maskulinitatearen araua. Eta maskulinitatea araua hortan, txartzen da feminitatea. Erran ezake, feminitatea denborarekin aldatzen joan dela, izan da feminismoaren borroka, horien denboretan feminitate eskaera ahuldu da, eta orain berriz, ematen du maskulinismoa gora doala, gure sozietateetan, gure jendarteetan, eta beraz, emazkumeek behar dute egiazki femininoak izan. Eta femininoak moldaz egitu, erregimenak egin, gizonentzat agradagarri izateko, gizonentzat eta irudia eskaini jendarteari. Emazteak egiazki emazte izan behar du. Ezin da izan marimutiko edo emazte argamasa bat edo butx bat ezin da izan. Normalitate orokorra hori da, gizona gizon eta emazte emazte. Gero beste normalitate bat ere asmatzen aldugu edo desiratzen aldugu, hau da jende bakotxa bere seksuaz haratago izatea sozietate batean. Hau da behar bada pixka bat kuir ikuspegi bat sartzen da, hau da jendea ez da nola ezan baloratzen, bere seksuaren arabera, gehiago, generoa, ze leku nahi duen hartu jendarte batean. Atzuetan izaiten aldira emakume femininoak, baina beren jarrera maskulinoa da, eta alderantziz, ekoak, baina denek ukandezatela behar duten eta merezi duten lekoa, arazorik gabe. Eskolan ukan dugu metodologia oso klasikoa. Seet urtetan joan nintzen eskolarat, eskola frantzeserat. Euskaraz baizik enakien, eta frantzesa ikasi behar izan nuen urte batez derrigorrez. Denbora berean beste herriko haurren eta ze hausagailuetan ere sartu behar ginoen, gure etxan etze duen telebistarik, etzen kotxerik. Erran diteke oso atzeratua ginela, gure baserrian, baina orain ikusita, uste dut, eredu oso aintzinatuan bizi ginela. Hora, beraz, eskolara joan, telebista bidez eredua barneratzen zuen haurren arterat ere egin jauzi hori, eta gero bere frantsesez ikasi, euskara atzi, eta denbora berean frantses kultura barneratuz, ikasiz, hartu ere frantses kulturak denbora haietan gana ditut hirurogeiko hamarkadan eskaintzen zituen erakaskuntz bide batzu, mandezagun feminismoari buruz, sozialismoari buruz, proletarismoari buruz, antinuklearismoari buruz. Tematika horiek gogorro sartu zaizkit ene areta ere moan adolesenten intzalarik. Luzaz izan naiz lesbiana mutu bat. Biziki duzaz. Baina betidanik jakindut, beste lesbiana eta LGBT jende guztiek bezala, betidanik jakindut lesbiana nintzala. Neskak zitzaizkidala kustatzen. Eta egia da, ikasketen denboran ukan ditudala alako bihotzkolpe biziki handi batzu, eta baina sekretuan bizi izan ditut beti. Beti sekretuan. Eta beti izan dut galdera bat familiatik,
gehien bat izeben partetik, ikusiz besteen anaiarrebak ezkontzen zirela eta ea noiz ezkonduko izi. Bistan dena, enintzen ezkontzekotan. Orain, Frantzian bikote gehi horiek ezkontzeko eskubidea dute, baina nik ez dut ezkontzeko, baina ezkontzaren aurkako nahizelako. Hori, baina, enien erraiten ahar, ba, enien izizkontzen ahar, arrazoin honen eta horren gatik, ba, utzi dut pasatzerat. Harremanak sekretuki bizi izan ditut, baina ez dira hain sekretuak ere, zenta idatzi ditut. Denbora horietan, guzietan, barna idatzi ditut ene amodiozko historioak. Perfektuak eta ez imperfektuak. Beti izan da mututasun bat edo isiltasun bat bizitzan egiten nuen ari buruz. Eta oraindik ere ez dizate inoiz eskatzen hire bizitza sentimentala zertan da. Olako galderarik ez. Eta behar bada nik ere sekretuki nahi nuke olako galdera bat egin liezak daten erantzuna behingoz argia emateko. Baina ez da sekulan gertatzen nola egan, adekuazione hori, eta fontenak gelditzen gira ezer errangabe, ezer errangabe ez, zenta lesbian askori gertatzen zaion bezala, nik historia hainitz jasotzen baititut. Nik ez duten erik kondatzen, batzutan ez dut kondatzeko horik ere, egia egan, behar dut modestia pixka bat, baina askotan besten historio guziak entzuten ditut, eta behar diet beharri entzunkor bat eskaini jende, inguratzen oten jender. Eta beti, harritzen hau, heteroseksualitatean bizi diren edo gizon edo emazten, libertatea beren, edo zoini beren bizitza seksuala edo beren bizitza sentimentala agertzeko joera horrek. Egungo hezkuntza sistemaren inguruko irakurketa uste dut egin ezakela baikorra, neurri handi batean. Egia erran ezagutzen dut frantses hezkuntza sistema, baita ikastoletakoa. Alaba ikastolan ibili baita txikitatik batxilerato arte. Iduritzen zait, izan direla aurrerapenak hetero ereduari buruz. Haurrak, ikasleak, pixka bat iratzarazi direla generoa zertzen, seksua zertzen, bikotearen natura edo edukia zertzen, eta hola. Azken, hamar urte hauetan atzeraka da handia bat da. Elizak, Eliza katolikoak, eta bestek ere, islamistek, eta protestantek, eta hori, gehienek, jendarte atzera eramaten dute. Laster, ezik eta seksuala eskolan egitea debekatuko da. Hola segitzen badugu, debekatuko da. Izan da, duela gutxi, Frantziako mas medietan, halako ez tabada, bitxi bat generoari buruz. Sartu dira apezpikuak, pedagogoak, denak eskuinekoak iduriz, eta generoaren tematika etzela eskolan aipatzen ahal. Alta, frantses hezkuntza ministeritzak nahi luke sartu generoaren tematika hori orokorki, ere emakumeari buruzko portaera aldatzeko urrengo belaunaldientzat. Baina hor blokatua da, mementoan uste dut Elizak jarri duela frenoa eta hor geldituko dela. Hasi nintzen lesbiana gisa neburua identifikatzen beti isilpean, oso gazterik, uste dut adolezentzia denboran
jadanik argi nuela. Eta egia da, oso aspalditik interesatu naizela lesbianek eta gay jendeek idatzitako literaturari. Eta hortik aintzina joanez, ohartzen gira mundu mailan kontatzen duen literatura gay jendeek, gay idazleek edo lesbianek dutela idatzi. Hor, nire kaperaren alde mintzo naiz. Behar bada pixka bat orokortuz, menan uste dut horako zerbait erran daitekeela. Eta gero, lesbiana gisa identifikatzen egiazki eta plazaratuz, egiazki plazaratuz eta erranez publikoki lesbiana naiz, hasi naiz 2006-ak inguru hortan, lehen main inguruak egin direlarik idazleen artean Euskal Herrian gai horren inguruan. Eta geroztik bai erraiten dut. Eta uste dut gainerat huts handia izan dela ene partetik ez erraitea lehenago lesbiana nintzela, zenta behar bada, pentsatzen dugu gure funtzione, idazlearen funtzio profetikoari esker, behar bada hainitzen jende gehiago, lasaiago biziko zen gure inguruan norbaitek erran izan balu lesbiana zela edo gehi zela. Denek egin duguna da, ohartu gira gehi edo lesbiana ginela, eta ohartu bezain laster gure bizitzak atera ditugu gure ingurumen sozialaren zurun bilotik. Joan gira Parisera bizitza, batzu joan dira Londresera, beste batzu egoaldean joan dira Madrilerat edo Barcelonarat, eta han garatu dituzte beren bizitzak. Eta edo Galiziar irakasle bat ezagutzen dut ere, Galiziakoa, Barcelonan bizi da, han du bizitzen bere bizitza. Beti bilatu izan dugu, nola egan, ingurumen libreagoa epaitzen ez zuena, eta baztertzen ez gintuena, eta hori ez dugu biztan dena, eta zori gaitzez diot, hemen bertan aurkitu. Biztan dena, baina ere behar bada indar pixka bat egin izan baginu, behar bada gure artean ere, eta getoetarik kanpo, gure artean ere denmendrena ikuspegia aldatzen edo alda arazten ahalko inuen. Hasi nintzen nene burua plazaratzen lesbiana bezala 2006-an. Alde batetik idazten nituen tekstuen edukia aztertzen hasiak ziren zenbait irakasle, eta haiek egiten zuten coming outa ene partez. Eta beraz, nola egan, pozizione ezin atxiki batean nintzen. Enoen gehiago ukatzen ahal, edo ez erraiten ahal. Erabaki nuen, UE-un eman intzaldi baten karietarat erraitea deplauki eta lasaiki, nahiz eta bihotza pilpir ari den une horietan erraitea nire lesbiana naiz, beste asko bezala erri honetan. Izan dira, erreakzioneak izan dira bi motatakoak. Batetik indiferentzia handi bat, eta bestetik harridura. Baina harridura ez hain harritua ere. Zenta, zuk lesbiana gisa badakizu lesbiana zirela, baina zure ingurukoak eta badakite ere lesbiana zirela. Ez dute erraiten, zuk ez duzulakoan erraiten. Beraz hor, gertatu da zenbait jenderekin eta beriziki zenbait emakumerekin hurbilago izatea. Eta egia da gauzak errexagoak direla, gauzak erraiten delarik nor giren. Hene identitate lesbikoak hene bizitzaren arabera garatu da eta batzuetan ez da garatu bat ere. Adolesentzia guzian ez da bat ere garatu. Eta uste dut, Euskal munduan sartu nizala, beste hainitzek bezala, nire baitan gertatzen ziren aldaketa edo susmo horiek pixka bat ahazteko, sartzeko beste dinamika batean.
Gero Parisen, Parisera bizitzerat eta lan egitera joan ez, eta han beste mundu batean aurkitu nez, eta mundua 80ko hamarkadan libreago zen. Euskaldunentzat etzen libreago zen, eta Euskaldunentzat Frantzia edo Espainia ez dira demokraziak eta ez da ezer onik. Baina harrat joaiten zira bizitzerat, beste lekuak ezagutzen dituzu, jendeak ezagutzen dituzu, eta haiekin bizitzen duzu zure zure lesbianismoa edo edo zure bizitza naturalki kakotzen artean. Eta gero berriz Euskal Herrira ditzultzean, berriz lorea berriz etxi da, eta luzarako etxi da, eta hor ere berriz sartu niz Euskararen inguruko borroketan, ikastola eta sehaska eta horako. Eta hor, enoen bat ere gehiago denborarik, ene buruari kezka, generoaren inguruko kezkak eta planteatzeko. Hor, ez dut, hamar bat urtez, ez dut denborarik ukan. Enoen nahi ere. Baina jarraitzen nuen beti, eskualegetik kanpo, txoke emozional handiak bizitzen. Eta uste dut horiei esker, ezagutu ditudan emakume poeta zonbaiti esker, flash batzu bizitzen dira zenbaitetan. Gau bateko iluminazione bat, eta horrek irauten du bizik iruzaz eta laguntzen zaitu irauten. Eta hori 2006 arte hori izan da. Bai, lesbiana izaerak, ene bizitzaren norabidea kudeatu du. Eta uste dut, kakotxen artean bazter seksualitate bat edukitzeak, bazter ikuspegi bat edukitzeak eramaiten zaituela. Eta beti erraiten periferietako idazlea nizela. Ez dut periferietako naiz mugetakoa naizelako, Baiona eta Amikuze eta Maule, ene hizkuntza ere pixka bat periferikoa da. Pixka bat nahasia da, lako melting pot bat da Euskara liburuz, ez da Euskara batua, bezain garbia, baina lako nahasketa bat da. Eta ez dut txekona nahi batzen hirugarren periferia, hau da, generoaren periferia. Eta bitxi dena, elkarrizketatzen nautenek ere, ez didate sekulan galdera egiten. Hor bada lako isiltasun onartu bat bezala. Tazitoa da. Ez dugu aipatzen. Ez dakigulako, ala ez dugunez aipatu nahi. Baina, enetzat, lesbiana izaerak, kulturalki, sentimentalki, politikoki, sozialki ere, ene bizitza bete du. Eta espero dut luzaz beteko duela ere. Ezin zen, garai batean, lesbiana eta abertzale izan. Eta uste dut hori egiten nuela, ene inguruan abertzale munduak gai bat bakarrik etzuleko aipatzen, hau da, borroka. Eta obsesione bat bezala, gure gaztaroan, adolesentzian, jogatu genituen beste gaiak, antinuklear izatea, ekologista, feminista, eta horiek denak ezabatuak izan dira, eta borrokak denak irentsi ditu. Hogoi urtez, duela gutxi arte, eta orain ere, baina gutxiago, baina dena irentsi du, dena fagozitatu du, dena debekatu bezala du. Ez dakit horretzen zarezten ez, etzin ezten sortuak Mikelen heriotza atera zenean. Mikelen heriotza agertzen da egiazki ezin dela gehi izan eta abertzale. Alde batetik abertzalek Mikel baztertzen dutelako, eta bestetik Mikelek ere berak ez dakielako nola egin abertzale munduarekin. Bere nortasuna deskubritzen duen arau ez dakin nola egin. Eta azkenean ez dugu oraindik jakin nok hil duen Mikel. Hori gure galdera handia da, baina egin nahi dut filma horrek berak erakusten duela argiki
filma kultua da, eta argiki erakusten duz, nik erraiten dutan ezintasun horren funtsa. Hene diskursoa pixka bat aldotu da, zenta bikote hortarik bat baztertu dudalakoan. Oda, hemen badu zenbait urte, hene buruari ez diot abertzale kualifikatiboa jartzen. Ordan, enezat erresagoa da lesbiana gisa bakarrik segitzat, euskaraz ari dena, idazten duena euskaraz. Eta ega da, askotan entzun duten nintzala abertzale, entzun duten abertzale eta sune pela, ere pela zela, idazle ambigua nintzala, eta orain, argitu duten epozizionia, ez naiz abertzale, lesbiana naiz eta idazlea, eta euskaraz. Hortako, bera, horuk horki ere, behar bada aldatu da giroa Euskal Herrian, eta bereziki Iparraldean. Beha aldatu da Euskaradun gutxiago girelakoan. Beti negarrez ari gira Euskara galtzen dela, baina Euskararen galtzeak ideologia, Euskararen inguruko ideologia baserritara jaren galtzea ere ekartzen du, beraz sozietate matxista, gogor, maskulino baten ahultzea. Eta ere, gertatzen da, gutxiago denaren euskaradun berriak hiritarragoak direla. Eta hiritarragoak izanez, eta hori hegoaldean ere gertatzen da, uste dut, hiritarragoak izanez, kezka hiritarragoak ere badituztela. Eta ez da bakarrik euskara, ez da bakarrik orden morala, ez da bakarrik politikaren zehaztasuna. Hirian, ohitura bat hartzen dugu, eta anonimotasunari gustu hartzen dugu, eta pixka bat gure bizitzen arabera, eta gure desiren arabera bizitzen argira, nahiz eta euskaraz hitz egin. Basilikaren inguruko giroa zen, nola jan, giro oso berezia zen Iparraldean. Nola egan, gure sinesmen politikoak oso indartuak eta bortitzak ziren. Bazen alako dikotomia bat, euskararen alde, borrokaren alde, eta hori, eta beste, etxaiak ditzen zirenak. Hara, eta kontekstu horretan idazten dut Basilika, eromen bat, eta hor, lehen aldiz ere, emazte batek, emazte idazle batek, neska gazte batek idazten du pornografia euskaraz. Eta uste dut horrek duela pixka bat harritu, txokatu hemengo sozietate nola erran zurrungalaria. Emaztetaz gaizki mintzatzen alda, lasai eta hola gizona den behar. Emaztetaz eta gizonetaz pornografikoki eta obsenitatea erabiliz hogeita bost urteko neska gazte batek idaztea hori ezinezkoa zen. Uste dut hor zela. Eta hor dira horrega gertzen dira lehen pertsonaia transsexualak, gehi delakoak eta lesbiana bat ere bada. Lehen pertsonaiak hor dira Basilikan. Kontekstua bizka bat nahasia da, eriza, politika dena nahasten da. Hor da, Basilikaren mirakulua hori da. Erizak jarraitzen du bai, bere moldean orduko indarra izaten, eta bereziki euskal munduan. Eta ez bakarrik abertzale munduan, abertzale munduko jende hainitz ere oso fededunak dira. Euskal munduan, euskararen munduan orokorki. Kontutan atxiki behar da fenomeno bat, euskararen mundua elizak eta notableek egin dutela. Ez bazuten haiek eskua sartu, behar bada ez gineateke orain gubiak hemen euskaraz hitz egiten ariko. Eta beraz, elizak atxikitzen du bere aztapaga euskararen munduaren gainean.
utzi balin badu bi hamarkada zor utzi du pixka bat joaterat, orain, Baionako diosesan bederen, argiki hemengo apezpikoak hartzen du dena berriz bere kontrolpean, eta gauz asko aldatzen ari dira. Eman dezagun, hemengo apezpikoa izan da bai, Parisen manifpurtuz horietan, hemengo ez dakit berri hon bat euskaldun, fededun, suharekin, eta benetzat ahalgegarria zen, eta ahalge nintzen euskalduna izaitea manifera horietan ikurina ikusten nuelarik. Izan da Washingtonen probizi horietako manifestaldi batean agertu da, eta igande horoz egiten du predikoa genero, nora gana, hetero arauaren alde. Ez ditu onartzen neskak bere txek lanetan igandetan, eta bar, eta bar. Emeki, hetero arau indartu eta horren izenean, emakumeak edo emazteak eta neskak elizatik kanpo eman nahi lituzke. Nahi ditua txiki hola Virginia koruak egiteko eta hala, baina ez fededun ekile eta beren nortasunaren arabera mesetan eta parte hartzeko. Eta uste dut, azken hamarkada honetan hori egiazki nabaritzen dela iparraldean bederen. Ipar Euskal Herrian baldintza horiek Frantzia mailako berdinak dira. Eman dezagun, ama familiako bakartiak laguntzeko, frantses estadoak diru laguntza batzu emaiten ditu eta beste eta beste. Eta hori da, denentzat balio du. Berrikitan hartu da ezkontza homoseksualaren legea pasatu da. Hori ere, denek baliatzen dute euskaldunak izan, ala beste izan. Bikoteentzat ere, bikote biolentzia, genero biolentziaren alorrean ere, aski kontzientzizatuak dira jendeak, telebista bidez, informazio asko zabaltzen da. Eman dezagun, Baionako festetan eraso sexisten salaketak jartzen dira eta paperak banatzen dira. Pixka bat, gertatzen bada zerbait, emakumeak edo batzuetan gizonezkoak ere, jakin dezan, norat jo eta zer egin. Beraz, bada, orokorki badira alako lege batzu, gure jendarte edo sozietate hauetako mehatxatuenak, eta zori gaitzez egan behar dugu emakumeak, haurrak eta heteroseksualitatetik bazter diren beste seksualitatetako jendeak direla ahuletan sartu behar eta mehatxatuetan sartu behar. Horien geri izatzeko badira beraz legeak. Gero lekuak, ez da aski legea. Zenta lesbiana bazira eta etxean gelditzerat behartua balin bazira. Leku oso gutxi da, LGBT leku. Nun ez diren Biarritzen. Miarritzen badira eta denek maite dute Miarritzea. Barkatu, denek maite dugu Miarritzera joatea euskaldun izan, ala ez izan. Eta ez da bakarrik Miarritzen kostalde edera eta hori, baina da lekuak badira, jatetxe, friendly jatetxeak badira, dantzalekuak, eta itxas bazter eder bat ere, nola erran, erromantikoki, ibiltzeko euskal kulturaren, euskal kulturarekin lotura eginen dut, oda Oteizaren burdintailuaren azpian, maldan. Ingurua bertzalean izan dira aldaketak, baina ez dira behar bezala baloratu, eta ez dira behar bezala plazaratzen ere. Iduri du tematika bazter batean dagoela. Erraiten nuen bezala, abertzale mugimendua obsesionatua da borroka armatuaren ondorioen kudeantzarekin, bake prozesua, presoen egoera errefuxiatu eta hori da
bere, nola egan, merkatu fondoa. Hara. Eta hortik kanpo, badira zenbait, uste dut, individualki, kide batzu, parte hartzen dutenak emiritzeko Pride hortan urtero, zonbait sindikalistekin batera. Baina, iduri du gaia naturaltasunez hartzen dutela. Ez da ipatzen, beraz, ez dago arazorik. Hala, euskal munduan badakigu, gauzak ez dira seguruan aipatzen, ez da arazorik seguru. Hala, baina ez dakigu zergatik ez diren aipatzen. Edo hiztegirik, edo gramatika egokirik ez dugulako noren aipatzeko, ez baititugu seguruan aipatu, edo egiazki arazorik ez delako. Uste dut arazo bat badela hala ere, zenta nik hemen ipagaldean, batzuetan txantxetan egiten dute, baina egia da ere, ez dut behin ere kurutzatu, pertsona bat edo bi salbu, euskaraz, egin didana, nik egin dut alarik lesbiana naiz, ba, ni ere ala naiz. Gauza bat ere behar dut egan, ene lesbiana izaera, gehienetan frantsesez edo gazteleraz, edo katalaneraz eramaiten dut. Euskaraz, hemengo euskaraz egin nahi dut. Eta ego aldeko euskaraz, bai, nahi dut, egan hemengo euskaraz, ez dut oraino aukerarik ukan gai hortaz hitz egiteko. Beraz, egan nahi dut, arazo bat badela, zerbait, ezin bada hortaz hitz egin, bada arazo bat. Mugimendu feministak iparaldean izan ditu Frantzia mailan eta Europa mailan bezala bide aldi ezberdinak. Nik oso gazterik ezagutu dut mugimendu feminista Dona Baleon. Antziren feminista ezkertiar, emakume, beranduago zenbait lesbiana gisa ere plazaratuko zirenak, frantsesez. Eta erraiten nuen bezala, ez direnak hemen gelditu bizitzen, ere? Erraiteko arazo bat badela. Beraz, hor ziren, doidoia Simone Weilen legea ere, abortuaren legea bozkatu berria zen, eta hor ondoko 6-7 urtetan jarraitu ditut bilkurak feministekin Dona Paula inguruan. Manifestazionez emait ere egin ditut hemen Baionan, oso gazterik. Eta gero bat-batean dena desagertu da. Gure tematiketarik feminismoa ere baztertua izan da. Antinuklearismoa, egandotan bezala, ekologismoa, denak baztertuak izan dira. Larogoiko hamarkadan euskaraz bakarrik, euskararen gaiak eta borrokaren gaiak genituen aipatzen. Eta azken urte hauetan berriz badatozkigu gai horiek ere. Talde txikiak dira, emaztek diote bezala, azparnen kokatzen den talde hori. Horrek dira feminista historikoak, nik duela 50 urte ezagututakoak, 50 urte gehiago ditugu denek. Hara, talde horiek orain bizi dira, martxoaren 9-an edo 8-an zerbait antolatzen dute beti. Eta ere badira feminista gazte-gazteak ere, hori eta Frantzian ere badira mugimendu berriak, pixka bat femen eta horien ingurukoak, badira olako zenbait ere ipagalde honetan. Gehien bat ere Parisen bizi direnak eta onarat etortzen direnak. Zaten iduri du hemen ezin girela izan egiazko feministak. Hain da, emazte irudia, finkatua nun feminista izatea den sistema guziaren zalantzain hartzea. Diskursoa ere aldatu da, borroka edukiak aldatu dirakoan feminismoaren alorrean. Hastapenean ziren abortua denentzat, kontrazepzioa, olokortu eta beste. Eta orain gehiago da genero bortizkeriaren inguruan. Eta sozietateak eta maskulinizatzen dira, bortizkeria hori garatzen da, eta beraz hor da arazoa, eta beraz horren inguruan dira gehien bat diskurtsoak garatzen azken urte hauetan.
Mugimendu feministak erabili dituen espresabideak, lehena izan da manifestazioak, gero presentziak, presentzia bulegoak, planning familial eta olako bulegoak, laguntzak, abortatzeko eta hola, aholkuak ematea, orain sustengu sareak ere bortxatuak edo joak diren emakumeen salbatzeko, eska bat. Gorputzarena da, nola egan, hutsune handi bat gure artean. Euskal Herrian gorputzak ez du izaerarik. Gorputza balin bada da sakrifikatu ezeteko. Ez da placer asenditzeko, ez da agertzeko, ez da miresteko ere. Hemen top model bat pasatzen balitz, ez gizonak eta ez emazteak editezke ari so. Da, pasatzen da, norbait, pertsona bat pasatzen da. Ara, pertsona bat pasatzen da, ezin da. Ara. Gorputzarena, antzerkian ere oso zaila da, gorputzarena lantzea, da, alako blokaja bat badugu. Eta, egan, nik ere badut blokaja hori, eta gorputzari buruz. Nahiago nuke, anitzetan gorputzik gabekoa izan. Ara, aitorpena egina da. Iparaldea oso atzeratua hegoaldeari konparatuz, ez dut uste. Ez dut uste, beste mundu bat da. Beste mundu bat da, eta hegoaldea ere oso atzeratua izan da guri konparatuz luzaz. Larogoiko hamarkada bukatu arte abortuaren legerik etzen, eta hori, Zapatero etorri arte 2004an, 2004 arte, kontsideratzen alginuen lege aldetik eta hegoaldea, iparaldea baino atzeratuago zela. Egia da ere, hegoaldeko mugimendu feministak, azken urteotan agertzen diren lesbiana kolektiboek, eta nola egan, plaza betetzen dutela. Oihartzun gehiago dute. Ezagun egunkarietan, telebistan, eta hola. Iparalderat, etortzen balin badira kazetariak, ez dira tematika hori egin interesatzen. Interesatzen dira laborantzari, bertsolaritzari, kultura zaharkituari, suberuari. Ara, horiek dira. Nolaz, etorriko dira hegoaldetik, Donostiatik edo Bilbotik, kazetariak hemengo lesbiana mugimenduaren filmatzerat. Ezin da, alde batetik pentsatuko dute ez dela, gure topikoetan, iparaldea, beti alako santuario, arkadia, garbi bat da. Ara, nahala ere, alor, hainitzetan, espantu puska bat eginen dut, alor, hainitzetan, batzuetan literatura mailan ere, nahiz eta ez diogun gure buruari aitortzen, iparaldea, hegoaldea baino garatuako da. Mugimendu abertzaleak edo eredu abertzaleak ez du baitez bada feminismoa gorde nahi izan edo baztertu nahi izan, da bere tematika hain da potoloa izan, nun guztia lehertu eta irentsi duen. Baina batzuetan, behar du ere aniztasun zerbaiten irudia eman. Eta orduan bere baitatik sortzen dira mugimendu feministak, abertzale alderdiak bezala antolatuak direnak, piramida moduan. Ara, holako gauzak sorrarazten ditu. Zenta behar du, ala ere, ikusten du bere inguruan jendartea aldatzen ari dela. Eta laster, segitzen badu mono tematikarekin, inor ez du ukanen bere legoetan. Gauzena aintzina errazteko gogoan, behar da guri da orain, behar da litake guri ere erratea, ara hemen gira, ez gira perfektuak, baina hemen gira. Eta uste dut alde horretarat ari dela, gero eta gehiago ere, ezagutu dugun mugimendua bertzale monolitiko hori 2011 arte, ari da usten.
eta suerte bat da. Bai, Ipar Euskal Herriko militante feminista batek oztopoak ditu, bat ditu zenbait oztopo. Lehenik talde gotorik, talde handirik ez du. Behar du edo hegoaldera joan, edo behar du Parisera joan, eta han bai aurkitzen dira, eta taldeak, eta... Taldea behar da militantea izateko. Bukatu da militantea bakarrik eta klandestinitatean ibiltzen zen denbora hura. Eta talde batek ematen dio militante hori, feminista izan, ala homoseksuala, ala edo zoin izan, ematen dio hausnartzeko aukera. Gauzen ikasteko, bere burua zalantzain hartzeko posibilitate hori. Eta hori da ona. Eta horregatik dira taldeak interesgarriak. Anistasuna sustatzen dutelarik, eta uzten dituztelarik militanteak nahi duten alderat joaterat. Eta ustut hori falta duela hemengo oinarrizko militante feministak. Eta gero, falta du ere jendartearen adostasuna bere militantismoa entzina eramateko. Eta nahi badu euskaraz entzina eraman, are zailagoa zaio. Eta kitu hartu zareten ez, baina euskarak ez du hitzik, hitz baikorik eta neutrorik emakumearen gorputzaren, zerreginen, bizipiden erraiteko. Oartuko zirezte, landen iztegia edo askoerena ikusiz, emaztean gauzak izendatzeko hitzak oro, errantzinezak eta ezuek, despektiboak direla. Bat dugu, hori da gure oztopoetarik bat ere iztegia behar dugur aldatu. Hori, Amaia Lasak erraiten zen bezala, A, E, I, O, U berri bat idatzik beharko dut, hori da. Orain dik ere hortan gira. Dena sortzekoa da, hene ustez dena egitekoa da. Belaunaldi guziek eta pertsona bakotxak berea une horoz behartu sortu eta entzina eraman. Hori da gure Sisiforen harria. Ibilbidea ez dut eganen aukeratua eta izan denik. Pentsatua bai, hausnartua bai. Benen, gehienetan naturalki etorri zait. Zain, hene lesbiana ikuspundutik idatzi dut. Beste batzuek idazten dute beren gizon ikuspundutik edo emazte heteroseksual ikuspundutik. Hene lesbiana ikuspundutik idatzi dut. Pentsatua bai, zenta hasieran bederen kezkeak nituen. Irakurleek nola hartuko zuten pertsunaia lesbiana bat, edo eman dezagun Klara eta Biok idatzi nuelarik maiatzen 1995ean daldara pixka bat nabaritzen nuen ene baitan. Baina tekstu hori iduriz ez zuen inork irakurri. Enuen oihartzun izpirik ukan. Beste tekstu hainitz, irakurriak izan dira. Esplizituagoak, ez, implizituagoak zirelako. Explizitua zelarik ez dut txekunan zer haukan. Da, gauza bitxe izan da beti. Gauza bitxe izan da beti. Eta azkenean, egia da poesian eta uzten dut ene barne joera edo jaidura libratzera, berdintzait azkenean. Azken, batu aspaldi berdintzait dela. Egia da ere idazle gisa bakartasun haundian bizina izela. Bakartasuna ez dut hartzen, garai batean hartzen nuen olako maledikzio bat bezala, suerte handi bat bezala hartzen dut. Ikusiz inguruan nola diren gauzak.
Zergatik idatziz agerianago utzien lesbiana izaera da tekstuaren eta zure artean bada alako distentzia bat. Idazten duzu, baina publikoak hartzen duelarik, irakurleak hartzen duelarik, ez zira zu jadanik. Hada hor alako eskizofrenia bat bezala. Nahiz eta orain modan den autofikzioa egin, idatzia duzularik eta publikatua denean ez da kasik zurea, eta hor den ni hori edo hura hori ez da jadanik zu. Hora, horrela izan da, baina uste dut errandudan bezala identifikazioa hasiera-hasieratik egin beharko nuela. Hori da, ene mea kulpa. Ba, merezi dut zigorra beste asko libratzen ahalko zirelako anenekin batera. Eta badakit. Bai, eta badakit, entzuna dut. Batzuek erraiten dute, hobe dela isilean ez erraiteagatik eta naturala dela. Baina ez dut uste gauza naturala denik, oraindik ere. Eta hobe dela erranik. Eta askok kontatzen dute esperientzia horik, isilean atxikitzen dute, eritasunak eta somatizatzen dituzte, eta azkenean erraten dutelarik gai naiz edo lesbiana naiz eta hil edo biziko kontua da. Eta pixka bat hori kontatzen dut, Jalgi Adi plazara nobelan, hil edo biziko kontua dela. Bai, aldaketak sumatu ditut. Nahiz eta beti danik ukandu dan fan talde, oso fan talde bat. Beti danik, hasieratik. Eta hori da unki garrian etzat. Gero publikoa zabaldu joan zait ere. Eta hor bai aldaketak badira. Gaurko belaunaldiek ez dute gure belaunaldiko irakurlek bezala hartzen lesbianismoa edo aipatzen den tekstu bat. Hartzen dute naturalkiago, iduriz. Iduriz naturalkiago eta harremana erresagoa da egiteko gaurko belaunaldiko jendekin. Da, basilika aterazen denbora haietarat itzultzen naizelarik, mentalki, fizikokien bainuke itzuri nahi, zenta oso gogorra izan zen ere mehatxuak eta gauzasko agutunan minimoak eta bon bref, horako idazle batzuetan pairatzen dituen alde txarrak. Ustut bai oso gogorra izan zen basilikaren denbora hura, bereziki pornografikoa zelako novela. Eta pornografia hori, hogeita bost urteko neska gazte batek egiten zuela, bere generoa seguru ere etzen neska gazte batek. Eztut hortzela eta nola egan korropiloaren funtsa hortzen. Gero egan behar dut, basilikaren idazteak ondorio, hori da, emeki nik ere, ez nuen hemen lanik aurkitu, pasatu nuen konkurtso bat Parisera joan nintzen. Alde batetik, orain ikusita iraganari buruz begirada bat bota eta ustut suerte bat izan zela azkenean. Eman zidan libertate bat Euskal Herriko idazle gutxik duen libertate bat eman zidan. Ordain du nuen, baina hor dut libertatea, orain dik ere hor dut. Bai. Alde egitea onerako izan zen eta ikustea besteak ere nola bizi ziren eta literatura mailan ere, eta bizitza mailan, ezagutzea Parise inguruko gai mugimenduak eta gai bizitzak eta horako. Nahiz eta orduan pixka bat ekere kriptogenikoak ziren. Hala ere horiek uziak ezagutzea, bai, ematen du zerbait, bai, hala ere. Hetero arauaren apurketaren gaian
Uste dut euskal literaturak ez duela masifikoki ez errapurtzen. Etero araua errepikatzen da. Errepikatzen da gizonezkoen literaturan biztan dena, baita ere emakumezkoen literaturan, gehien bat. Literatura, intimitatearen literatura deitzen dugun hortan, falta den pertsonaia gehienetan gizonezkoa da. Liburu askotan imaginatzen alda, beste pertsonai bat emakumezko bat izan daitekela, baina ezin da. Historioak beti aitaren edo senagaren edo mutilagunaren espazio huts hori huts horren ukimena emaiten dauko. Eta bitxi da zen da, gara jauetan, gure jendetzen eguneko hogoia edo hogoita bosta bizi da, emakumeak bakarrik bizi dira benen aurrekin zergatik panposen bezala. Eta uste dut zergatik panposen, hurra zena hauslea. Beti, larrogoiko hamarkada horretara ditutzen gira azkenean. Erraiteko, normalki autofikzioa egiten dugula erraiten dugunean, behar diteke emakume soltera edo gehiago, agertu, eta gizonarekilako bizitzaren nostalgiarik edo horrekilako minik ez duten emakume gehiago agertu, emaztea pertsona positibo eta ekile gisa. Eta beti emakumearen pertsonaia gelditzen da, nola egan, pasibitatean, sumizioan, sentimentueri buruz, eta hori, idazle lesbiana baten ikuspuntutik oraindik ere harri-harria da, enetzat. Eta, hola da, gure ereduak hola dira, eta ez gira eredu horretarik kantitzen, ez gira ateratzen. Ez gira ateratzen, gure erosotasuna ere idazle bezala horretan delakoan. Idazle eta jende bezala horretan delakoan. Nik genero aldaketa horiek bideratzen ditut literatura mailan, fikzio mailan, gehien bat. Iduritzen zaidalako, periferiako idazlea izanez, egan nahi ezberdinetarik, ene zerik ginetarik bat dela, asmaketa bat egiten badut, fikzio bat sortzen badut, eredu soziala edo eredu genero ereduak pixka bat aldatzea ere, proposatzea beste zerbait. Fikzioa egitekotan, fikzioa erabildezagun ere gure joera seksual eta genero eta horietan. Ez diot interes askorik gauzitzen, errealitatea duplikatzen baizik ez duen literatura bati. Amez pixka bat, mitxa pixka bat, begikeinu bat, ironia zerbait, eta modio asko ere. Izan liteke, bai, etera arauaren apurtzeko molde bat izan liteke literatura. Izan liteke zinema, izan liteke kasetagintza, izan liteke kirola, izan liteke politika, izan liteke maitasunaren egiteko modua. Edo zer izan liteke etero arau horren apurtzeko edo aldatzeko modua. Eta literatura bai. Zenta literatura geraiten duen bezala kontekstu fiktibo bat sortzen du eta fikzio horretan balizko bideak eskaintzen aldituzu pertsonaia asmatuen bidez. Gero publikoak hartzen ditu, onartzen ditu, ara ez, hori beste gauza bat da. Araua hor da, eredu berria hori izan daiteke, eta askida irakurtzea, eta praktikan jartzea. Literaturari normalki aitortzen zaio araudiak eta ereduak apurtzeko
baliotasun hori. Betidanik ala izan da. Literaturak hautsi ditu arauak. Eta literaturak mendetan zehar, baimendu ditu jende agunten bizitzeko moduak. Hainitzetan, Proust irakurri duen batek, bere bizitza aldatua somatu du. Edo Shakespeareena berdin. Ara, literaturari, merkatuak orain badugu merkatuaren kontzeptua, eta merkatua da orden moral berri bat. Eta gure kasuan ere hizkuntza dugu orden morala, bera, hizkuntza bera orden morala dugu. Beraz, horako harresiak baditugu eta harresi horien gainetik pasatzea uste dut oso zaila dela. Eta uste dut oso zaila dela, nun ez duen idazle batek axolarik bere famaz, bere geroko arrakastaz eta beste. Ara. Eta idazle batek euskaraz gauza asko du galtzeko, denmendrena bere bidetik baztertzen marin bat.